Orain, hitzemandakoa, musika, ilaski labetik atera berri gainera. Bai, nik esango nuke esklusiban ere badaukagula. Rafa Ruedaren disko barria, bakarlari moduan dakarzun 5. Horixa. Arratsaldeon, Rafa, zelan zauz? Arratsaldeon, iaski, ondo. Gaur aurkezpen eguna da. Bai, holan tokaten da. Aratona, edabidietan aurkeztu, gero aurkezpen berezi egin behar duzu bai? Bilbon. Bai, atzaldean 7etan Alde Zaharriko elkardendan hortxe ongo gara Etxegoien eta biok, eta bueno, pixkat musikari buruz, hitz egin diskoari buruz, eta kantutxurren bat egin, eta ia gustora dagoen gerturatzen den jendia. Seguro baietz. Zeu gustora? Ni pozarren oso harro egindako lanagaz, eta gogotsu gainera jendeari erakusteko, eta hortan gabiz, gaur hasi gara ja arranka egin dugu kotxea, eta hori, baiametik aurrera edonora. Lan asko gordetzen duelako disko batek, noski hori edonok daki. Aratona zabiltz, ala ere, Rafa geratu barik, musikari ezberdinekin eta proiektu ezberdinetan lan egiten, baina beti barruen zeure bakarkako ibilbide hori elikatzeko gogu hori bai, ezta? Bai, tartea pasatu da azken lanetik 6 urte, eta tarte horretan hainbat proiektuetan esan dozun moduan ibilinaz. Eta guri izan dut hori bere aprobetxau tarte hori usnartzeko gehiago neure bakarkako ibilbidean inguruen eta beste urrats bat emoteko tartea denborea behar da, eta erabili izan dut esperimentatzeko beste giro batzuetan murgiltzeko, eta behin hori lortuta, mentxen natorre danoi lana erakustera eta gogotxu. Denpori hartu, hausnarketa egiteko, aurreko diskotik 6 urte zerin pasaten den denporie, alare, Bai, gero eta harina. Urte asko dira, baina 6 urte bada tarte bat bebai, zeuk hausnarketa egiteko, zure bideari nahi duzun ibilbidea edo norabidea eskaintzeko, hausnarketa egin eta gero badatorrelako aldaketekin, diskoa. Hori da, azkenien hori Ni zure fansa nahi zen ez, eta badakitzen ez, zure disko dena nolakoak dien, ezberdina da, badauka kutsu bat, besteak beste ekoizlaren kontuak eta kontatu behar dizkidazu, zeregin batzutara mugatu zara, eta beste zeregin batzu beste pertsona batzun esku utzi dituzu. Bai, disko ezberdina da. Lehen aldia da ekoizle bategaz lan egiten dotana, eta gero diskoaren ambienteak eta estetika ezberdina da aurreko diskoekaz konparauta, eta egizi esan oso esperientzi politi izan da. 6 urte hauetan guri izan dut hori beste esparru batzuetara zabaldu, eta Jon Agirre Zabalagak asko lagundu nago hortan, Guiar Estandar taldeko kidea da bera, beste Garirekin lan egindakoa ere aurretik, eta izan da oso esperientzi aberasgarrian eutzako beste pertsona batengan alako erresponsabilidadeak usteko erabaki hori hartu nebanean, eta asko ikasi dut egiz esan, eta ibili gara hor bueltaka katxarroekaz, tekladuekaz, eta badakar berritasuna bai. Badakar berritasuna, esaten zabiltzena, badaukalako kutsu berri bat diskoak, irakurtzen zunien, Guiar Estandar taldekue, ulertzen goaz, nondik gabiltzen, besteak beste letretan letragile apartazara, zeure kantuak zeukitzen zuz, eta orainguen, zabaldu. Bai, berez diskoa hiriaren inguruko monografiko bat da, tituluak hiria adokitzen du hiri kristalezkoa, eta hor argi neukan hiria diskoaren aria izanik kantu guztiek euki beharrediela personen izenak, Naikari, Angel eta alakoak dira danak. Azkenean nahi nuelako 10 kantu, 10 historio eta 10 pertsonaia ere hor diskoan sartzie. Eta hortarako bere pentsatu neban komenizala anistasun hori islatzeko letretan idazle ezberdinen gana jotzea, hortxe dago Gotzon Barandiaran, Arkaitzkano, Unai Iturriaga, Arkaitz Estibaiez, Miren Amuriza, Leire Bilbao, eta horrek lagundu egin dabe musika kantua bihurtzen, eta baita ere diskoan agertzen diren pertsonaia horrei bizitza emoten eta historiak ere sortzen horren inguruan. Ze lujo ze izen, Bai, egiz esan. Ez die pasa alperreko 2 urte bez? Zema lagundako zuzen, Rafa? Bai,
Eukiko dutaz adeidoren bat, baina lagunek oso onak eta oso barrago egoteko modukoak, eta egiz esan, disko honetan jende asko hartu dau parte, hauen moduen, Arkaitz eta idazle guzti hauek parte hartu den moduen, Jon Agirrezabalaga bera, gero musikariak, hortxe dauz Txus Aranburu, Ander Zulaika eta Jaime Nieto, eta gero diseinuan Malen Amenabarren lana beha aipatzeko modukoa da, elkarren partetik jaso dutan ere babesa, da hori, persona askok egindako elkarlan hori, ez da, izen asko biltzen dituen lan hori, zehaztuko dugulako, bakoitzien hasieran, elkarrezketa prestatzeko horrelako, musikie iristen zaigolako email bidez entzutezu, ezberdina da, eta honelako liburutxu hartute, irakurtzen bakarrik, hartu duten gozatu, marrazkizekaz kantuak irakurtzen, kantuak azkenien artelan txikitsuet izelakon. Neri buruz berbain behar dugu, baina kantaten entzungo zaitxugu. Ederto, ba. Honena dalako, Nauri. Zueko nasatu zinien presta besteko. Ze kanta entzungu, lehenengokue? Pues da, egingo dut Oroitz kantua, Arkaitz Estibei esen testua. Gainera nahiko letra gogorra duen kantua da. Loba batek bere familian bizi izandako zerbaiten inguruan doa, Gerra Zibilean gertatutakoa, eta orain ere memoria historikoaren kontuarekin oso pilpilean dagoen gaia da. Eta nik ere familian bizi izan dut halako egoera bat, eta oso barruraino heldu zitzaidan testua da Arkaitzek idatzitakoa, eta horixe egingo dut orain. Nok ez, Amuma eder bat, danok eukidulako. Hori da. Sokaldian zutondun geuzaintzen, eta beran isiltasunen atzetik ez duzakin zer dauen, besteak beste kantu honetan horreri buruzko gogoeta. Bai, Rafa, entzungu lehoko kantu eta gero diskoek zer dakarren, gehiago jakin nahi dugu. Ikusten zuie, plazer bata, eskuartan daukagun disko hau zabaltzi ez zeuentzat, hiri kristalezkoe, erra, lana, eta Rafa Ruedaren lehenengo kantua bi abestuko dauz. Hogeita hamazazpiko maiatzaren 10ean zazpi esne beizebiltzan harataun alarrean gortako lanak amaitu barri kontu kontari zineten jarri gure sukalde zarrean hiru semetxo da bi alaba ondoan gure amama Clara lapikoaren aurrean zazpi gizon sartu ziren zazpi arma eskuetan esan ez zintuztela sarri ikusten mezetan etxeko kajoi guztiak usten gero eraman egin zintuzten negarrezta odoletan naizta ez zuen gura kontatu mina ez da inoiz ez ezabatu amamaren begietan gau ez eraman zintuzten
gau ezaikite kandido, kamioneta zar baten bultzaka zintuzteniko, gure etxeko zorion dena indarrez soztu nahi zigutena, etzen bueltatu berriro naizta hasten, zen alegindu gure amamak, beti jakindu zeinek eman zizun tiro. Amamari joan aurretik zeuzkan indarren apurrak, zuretzako izan dira bere azken itzamorrak, asko kostata da urtekin agertu zara sei lagunekin, mugitu ostean lurrak, mina ez da inoiz ez ezabatu, naizta bihotzik ezin elkartu, elkartu dira ezurrak, mina ez da inoiz ez ezabatu, naizta bihotzik ezin elkartu, elkartu dira ezurrak. Opa, Rafa. Bueno, esan dugu, hiri kristalezkoa, Rafa Ruedaren hirian sartu behar dugu, eta hiri honetan nortzuk bizi diren, jakin, adin ezberdinetako, eta egoera ezberdinetan dagoen jende asko. Bai, azken batean hiriek horretarako bemoten dau, ez? Hiria da gune bat kontraesan ez beterikoa, jende oso ezberdina bizidana bertan. Dinoe, metik oso gitxira, munduko biztanleriaren 80% gora gune urbanoetan edo hirietan biziko dala. Eta horrek danatarako jokua emoten dau, ez? Eta hor, kantuetan agertzen diran pertsonaien historietan jorratzen dira gaur egun pilpilian dauzen hainbat gai, arazoak eta bestelakoak, eta esan bezazuk esan dozun bezala, edade ezberdinetako jendeen problematikak eta lakoak, ez? Eta hortarako hiria oso erakargarria da alde horretatik kontraesan ez beteriko gunea delako bere, ez? Horre, ez dakit, jendea normalean pilatu egiten da babesaren bila, taldearen babesaren bila, baina gero ere hirietan ez dakit, alako elkartasunik gabeko egoerarik krudelenak hortxe, bakardadea eta hortxe moten da ere. Eta oso alde horretatik oso sugerentea berez da hiria leku eta gaur eguneko gizartearen isla bat edo isla egiteko edo pertsonei buruz hitz egiteko azken batean, ez? Eta metafora hori, kristalezko dela, kasu honetan. Bai, hor titulua kantuaren... Oso politxe da. Bai, lehen Arkaitzkanok idatzitako testu batetik hartute dau. Leloko kantie da. Bai, diskoa horrela azten da, eta dau esaldi bat horre esaten dauena, kristalezko hiri bat eskaini didate, kristalezkoa ni ez banintz bezala, ez?
azkenean hirian... Twitterren jarri dut, bai ez hori dala esan da. Oso politxea dalako. Bai ez, hor azkenean hori da guk personak eta nola sentitzen garen hiriaren barruan, ez? Eta gero kristala, hor gardenak gara bizentzutan gainera, garelako anonimoak jendearen hortan ikusezinak, eta bestalde batetik ere gardenak gara vigilatuak gaudelako egunaren 24 orduetan, ez daukagu sekreturik gaur egun, daukagun bizimodu hontan, eta gero hitz jokua, hiria eta euskeraz ika eta zuri, kristaleskoa auskorra zaren zuri, hortik hartuta diskoa bi forma emateko, ez? Ze politxean hau dana, Dino, tituluak topabitzazu disku egin lagunez zinguratu, letrak eskatu kasunetan. Musikari sekulako garrantzia eman diozulako aldatu dalako estiloa esaten gabiltze, bai musikalki be bai ekoizleak eman dizun nekutxo horrekin, zeure abesteko modu ebe bai. Bai, hortan... Hortxe zabiltz. Ez da izlan esan, egin dugu gogoetorri buruz, Ez da lineal hau, bai, ohituta egon gara oso registro ezberdinetara iristen zara, bai, zara, Rafa. Eta orain, bestelako gauza bat hau. Bai, hortan, Jon Agirrezabalagak ere garrantzia handia izan da, nik berez kantu askok beste tesitura batzuetan euskan landuta horretik, eta berak proposatu zidan, ahotsaren beste esparru batzuetara bejotzea, nire kasuan grabetan eta desarrollatzea gehiago registro hori, eta hori da bere diskoak dakarren kantaeraldetik berritasunik nabarmenetako bat, ez? Askoz gustorago nago, eta gero uste dut inkluso kantuen giroetarako aproposagoa eta berak iradokitutako hori oso ondo etorri zaidala desarrollatzeko kantuen atmosferak eta egia esan hori ipatu dut behin baino gehiago. Lan honek asko suposatu izan dauela niretzat eta asko hasi naizela ez bakarrik musikari edo artista moduan baizik eta baita ere arlo pertsonalean, ez? Ni ohituta nago agintzera, produktore izan naiz beste jende batentzat eta hau izan da lehen aldia lan hori beste pertsona batengan jarri dudana erantzunkizuna, ez? Eta ikasketa oso potente izan da niretzat. Momentu batean esatie nik ez dut agentzen hemen, hortarako beste pertsona batengana jo dut eta konsekuente izan behar naiz. Naiz eta batzuetan agian pentseu ezberdin, jakin atzera egiten eta arrazoia emoten besteari, eta oso humiltasunarik eta handi izan da niretzat, eta asko jantzi egin nagoena. Arro pertsonalean esan diaztu, sekretu bat kontatuko daleteko, zer esan didaten bai, nok ez. Bai, gaur elkarren eukiko zune gertu ibili izan. Hor kuadrilen egon ginen, eta momentu baten, ez, Rafak disko berri dakar, bai, programan egongo da, arrotute. Eta zure lagun batek, esan zuen da musikaria da. Ai, Rafa inoizkorik eta bien dau. Rafa inoizkorik eta bien dau, eta igarten da diskonetan inoizkorik eta bien dau. Jo, egiz esan oso ondo sentitzen naz, gero hor gauza asko gertatu dira azken urteetan, maila artistikoan baita ere, hor garrantzia handia izan du adibidez, Pieleterekin barriro elkartzeak, hor bizi izan dako sensazioak, oso proiektu potentetan ibili izan naiz, Lutopetekin jotzeak ere, ekarri nau beste izelbarri bat, Rafa Berriorekin egindako lana, eta batez ere esango neuke ere asko markatu nauela diskontarako Aritzaran bururekin, Espilizazpi taldeko kantariarekin, duela 2 urte edo hasi nintzen proiektu batean, oso esperimentala eta sonoridade ezberdinekin jolasean, eta horrek ere emondozta aukerie gero beste leku batzuetara joteko, eta egiz esan oso harro nago egindako diskoagaz, eta jendeak hori kanpotik somatzen badau, posten naiz benetazko egie da. Sonoridade ezberdinek, zeuk, proiektu ezberdinetan zier zurgatzen zuzenak, erakusten zuzenak, disko barriz den, ontxe momentuen
Angel, ez dakitz pekatu kalbadixen esan, ontxe berbetan egon garrelako, elkarreko arduradunegaz, eta ze ezberdin datorren dana. Hor, belaunaldi baten amaieran moduen, belaunaldi barretatoz, jende gaztie, hor dau, Rafa, betikue, baina moldatzen dakine, hor bide gurutze bat badaukagulako danok, ez dakitza adine badan be bai, baina edo betiku eitzen jarraitzen zu, edo evoluzionatzen zu, edo aldatzen zu, edo beste kutsu bat ematen diozu esaten zuen, berak, hor daku zubilana, oso modernu da, oso gaur eguneko da, baina etzara oraingue. Bai, egi esan hemen bizirik edo bizirauteko egokitu egin behar zara. Baina edozein modutan alde horretatik lan hau oso barrukoa da, oso intuitiboa, eta ez da bat ere razionala. Ez dut pentsatu neure burua berriztu egin behar dotala atzean datozen ekin bat egiteko edo. Alde horretatik barruan eukidotan zer bat da atara beharrekoa, eta bai sentitzen dut. Belaunaldi batekoa eta gero atzetik datozen arteko zubilana egin dezake dela, baina egiz esan askorik ez dut pentsau hortan. Holan suertau da, eta nik dakidan bakarra da lan handia dagoela diskonen atzetik, eta hor jende guztie parte hartu dauenak bere oberena eman dauela neure lana borobiltzeko ere, danon lana sentitzen donik ere, eta oso arro egoteko diskoa kaleratu dugula, pentsatzen dut, eta espero behintzat jendeak ere horrela hartzea. Motivazio barrien bila, askotan sortzaileekin berbetan gauzen, nien hori etengabeko galderi edalako. Disko barria dakarzu, kanta barri bat egin behar duzu, liburu barri bat idatzi behar duzu. Gauza askori buruz hitz egin dugu orain arte, eta jarraitu behar duzu. Zure kezkak eta zure kontuek azaltzen, forma barriek hartzen dituzte geuzek, baina azkenien gauza askori buruz gogoeta egindakue zarabe bai. Egin, desegin, hor badagoelako etengabeko bide bat, datorkit burura eta luto beta aipatuzu, orain gitxi Arriagan ze politxo kontasun, kanta bat hartu, egin, ikasi jotzen, baina gero ikasitakoa desegin, momentu bakoitzak gauza bat eskatzen duelako bai, ez da? Bai, holan da prozesu bat bizitzia bezalakoa, ez? Fase bakoitzak badu bere kontua, eta azken batien ontaz emetik hau da guk bizitzeko erabaki dugun bidea, eta hortara goaz, disfrutatzen dugu egiten dugun hortan, eta bizitza bakarra danez, nik uste dut inork oraindik autu hori eginez badu, gomendatzen diot. Epe laburrean edo epe luzerako baino ez bada, irabazi baino ez dauelako egingo. Egin dezala maite duena, ez? Apuntekot, holana, hori oso titularrona da gero elkarrizketi borobiltzeko, formato ezberdinetan aurkeztuko zulakon be bai. Esan dugu, sekulako musikariez inguratu zara. Oso soinu indartsua dauka honek, baina gian formatu ezberdinetan bakarka ibiliko zara binaka, irunaka taldien moldatuko zu diskua. Bai, kontua da alik eta leku gehienetara heltzie, eta gero lekuen baldintzen arabera batzuetan igual bandarekin ezin joan, eta kontua da kantuek be sostenidu egiten direla gitarra eta hotz bategaz, eta niz eta diskoaren sonoridade diferentea izan, hortan be erabaki dugula bai bakarka, bikotean, hirukotean edo banda osoarekin alik eta leku gehienetara joatea, eta horrela ibiliko gara lekuaren arabera, formazio ezberdin bategaz. Horrek ere entzulari emoten dutzu aukeria kantuak beste bizitza bat hartuta entzutie, eta nik uste dut hori beti eskertzekoa dela, eta ala ez ibilko gara. Bittor Eugenian hasten gara, azaroaren 24an bandarekin egingo dugun lehen kontzertua izango da. Ze lujo! Bai, beko aretoan gainera oso leku bitxie da, holan horre, ez dakit, 150 personentzako aretoa, eta... Kluba, bai, nahiko kula emoten dugu, baina egiz esan leku... Kula da? Bai. Kluba kula da, zeuen moduen. Gero eta kula hau zuzidanok, zer? Bueno, ez dakinik, ez dut ez da pentsetan horta. Donostia, Bittor Eugenian, azaroan 24an. Hori da. Durangon bebai egongo zara? Bai, Durangon, bueno, egunero, hautsenean, ustoz 6an dekogula, gero tartean 26an ugaun egongo naiz ere,
Ametik eta maiatzara arte, ez dakit, 20 piku emanaldi ditugu ja lotuta. Asko, Rafa? Bai, pozik. Bueno, Tolosan, Amurrizon, Bartzelonara zoaz bebai. Bai, eta espero dut gainera, gehiago urtetiez azkenian guri guzetan jaguna hori da. Jotea eta ibiltzea metiko handikara eta hortarako gauz hontan eta 20 piku ez badire, 40 edo 50 badire, gustora hartuko dugu eta hortara gabiz. Eta horixe da, kontue. 24, hemen dako eta punteta dakot gainera, Donostien 26 ugaon, amenduan 6 hotxenean, Bartzelonara gero, Tolosan 15 16 Murrio, Bermion urtarrilak 11 atalako kantina, bitu zeleko politxe. Gazteizen 19 zen, Urretxun 21, Bilbo kafantzokia urtarrilak 25, atarakot fosforitu, apuntatzeko, martxoak 2 igorre 21 berriz, maiatzaren 5 Urduña, orain arteko data batzuk eta zabalik, hori delako ederrena, disku egin eta gero, erakutsi. Pisu ederrak endute bebai, ez da? Bai. Buruen bueltaka dabiltzen nion sortu behar direlako, baina ja, forma hartuta. Bai, hor dau, jaio da, ja jendearena da, eta berzelan hartzen dauen, baina egiz esan, pisu ederra kendute, baino asko irabazitxe bere, eta irakaspen guztiek ere gainean hartute. Hau da, motxila ustu alde batetik, baina baita ere motxila kargatu energiaz eta irakaspenekaz. Así que posik. Zederra salantzi dakot, maite duzun egin, horrek epe laba ertain luzera emango txulakon, ekarriko txulakon rekompensa hori, edo mutxili oztu beteteko. Rebizeria oztuko txutez. Rafa, oso disko politxea. Zeuk esan da, eta zeure elkarrizketa bata, lehen entzunaldian entzuteko diskoa, ez da? Eskertzen da batzutan bebai, ez da? Bai, askotan gertatzen da. Maite zuzenin kantak. Hori gertatzen da gintonikagaz, kafeagaz, drogarik eta gehien engantzaten da bien drogekin hori gertatzen da, ez? Eta nik diskoarekin egiz esan, normalien entzunaldiek irabazten duen diskoek askoz gehiago irautuen da denboran, eta helburua ez bada izen hori dana erakustie lehenengo entzunaldien ikuste dut hori, jendeak eskertu egiten dauela entzunaldi bakoitzien gauza diferenteak eta deskubritzearen kontu hori, eta zorionez uste dut lortu dugula diskoarekin, así que hori zea. Rafa zeu entzuten, agurtuko zaitxugu, Little Cowboy. Bai. Ederra, bitu, entzunaz gogoratu nahielako eta konturetu nahielako, bestak beste gerrikuak eta ondo lotuteko, esaten zuela hemen, hiriak gauzazko dituelako, hiri kristalezkoak gehiago gainera, arriskuren bat edo beste baina hartu behar dira bizitzan. Hori da, arriskatzen dauenak ezin dauera bazi, eta hori filosofiatzat hartuta, amentxe gabiz, gu ekilibrista gara ere, eta etengabe arriskatzen ari gara. Little Cowboy epe bai, entzun bestela, zera besteko digun, Rafa Ruedak. Rafa, sorte hon, gozatu asko. Bale, mi esker. Zer dizko politxe, eskerrik asko etortzi arren, Rafa. Bortxe, hiri kristalezkoa. Ai, ze pozik nau, ikusten da ez da? Aurpegian ikusten da. Batzutan pozik nau eta asko igarten da hori. Rafa, eskerrik asko. Gaur, elkarren alde zarreti pasabiltzien, pasatu eta entzun hau zuzenien. Zepelinak gaua zaintzen, etxe horratzen gainian, titanioz kutsakurrak, desla izaunka urrunean, gauaren zero unean. Aldiri gerriko maiztu hoietan, gauean egunari ies, han babez ofizial gabetu.
fasten seatbelts beyond weight. Now you can start the game. Now please fasten seatbelts beyond weight. Now you can start the game. Dabadoa hirira neoiatzu durretik. Dabadoa hirira trafikoa zainetan. Dabadoa hirira trafikoa zainetan. Dabadoa hirira gauez iriak argi. Doa little cowboy, adinean doi-doi. Zepelinaren argira. Haupa, Rafa. Bueno, Unai Iturriaren letra, Little Cowboy hau. Eskerrak, katarruga zauzen. Bueno. Mila esker, Rafa. Eskerrik asko, Bortxe haotxe ederreri. Zemat aldiz entzun behar dugun, zema bider entzun goten, Rafa. Irik kristalezkoe. Ederto, mila esker.